Gai edarra bat dakagu seguntzako mintzagai, hause, gaurko gaixa, hortxe dakazue, pildora txiki bat, ikusi. Zein eta egin baten ez, Amaia Txurru irantzu. Txurru, gaitxe erti! Azierak, telebiztako, azierak, Zubetizaz guapo. Ogeita bi urtekin, no indela, Bi lustro, dekada bat. Bai, dekada bat, Txurru, zuzina. Azuntza. Zuzina benetan. Bai, ba. Ze pasau zitzaizun. Teieria eta bixo ekor ginen. Ota fuego, lanien, Entretenitzen, jendiai, gaur moduen, Zer uste zuedala gaia, hau ikusita gero? Jo, ba, kambio lukak ez da. Asi, da. Txurrun transizinoi neu egon itxan presentez. Berazan beti rubixo lan txeni fan, eta derrepentin aldatu ban, eta guapizimo beti zaz guapo, ma. Ezkerrek asko, gariño, baina gaurko gaixe, jartzen zuzue. Ez alda. Ausolota, Da neure bizu jartzen zuzue, Ez que ausolotxan ipasaren zu ikuste. Claro, baina, eta no, keukin dugu asiera bat, eta... Bai, neri gara ezarri. Zure asiera eukizin. Bai. Eta oso arrona, oso pozo, ikasko ikasen aurako gara jortan bai. Bueno, ausolota, mintzagai, ekipo, hortxak azue. Baten sentidu zue ausolota? Bai. Askotan. Gatu, ni akorra denaz, eskola kirola, guanin, baikazlio eta humik kirola etxekota, tokaten gazkun, kirol diferentik lantzi ez da. Eskubaloi, gero gaina eskubaloi taldi nibilin itxan nimutrikun. Bueno, hasieretan, akorraten azenara, danakat mikrosegundutan fan oso harin, nire hasiera kirolari modun, profesional modun kasi. Eta derrepentin, gebizen partido baten, eta derrepentin entrenador eta genti rollo, neure aita, derrepente bakarri neure aita ikusten oan. Bestea! Eta derrepente kontratu ginean, porteri ikusi gendu nik, gero lagun ezala zan, ostras, konfunden gaz porteri. Buelta berri izan gendu, eta hori holanda katena markata, Aino Etxegarria, Bueno, oso ondo. Eta gero Euskadiko selekzioan ibilizinan, Bueno, ez nitxan zartu. Ai, ez que lezertua izan da. Karo, mutriku ondarru. Jaujan ibilin nitxan da, klaro. Hor geratu zara. Sentiu duzue, pixkat. Bueno, nik uste denok, ez, ausolotxa, ezkontza batean, osaba, ja, pixkate, atera denean, osaba, itona, aita, ez, zapia, buruan jarrita, azten denean, dantza, eta, momentu horiek izaten dira, pixkat, bueno, ondo pasatzen ari. Baina, zeu, ze momentutan egoten zari, holtza gainien, ala beien ikusten, eta ausolotza pasatzen. Beian pasatzen, beian. Beien, bai, Karabia. Baina, maitane betarteka igotzen, da, horre, sumaiame bai. Baina, horre, zu lotxan. Unian ikuste dituzu nian imagen horiek. Hori bai, hori gisa. Hor da oso lotxe. Hori gisa. Ez, konponbidea ez grabatzea, iru gileak. Bota joar gala, zai grabatu gabe. Eta... Kasuan esango nuke karauketan da inauterietan ere. Gaizki pasatzezu? Ni bai, jendea mozorro da batzuk sentimentu zeiten duet eta kultura. Olosan adi, ez? Baina badago jendia ez. Marabiozu, Edo zertaz mozorrotzen dala, ez duela persona hori defendatzen bat ere. Total. Da, geho, nola jungo ze aurrengo guna lan eitea, Hola, baldima zuaz, kaletikan. Gero igual, zirujano bat, abokatu bat. Bai, dignidad pixka galdu itezu. Baina karaoketan gertatzen zen bezala. Karaoketan. Baina, bueno, bizitza hortarako da, jolazteko, ondo pasatzeko, gozatzeko, disfrutatzeko. Eta... Ez que karaoke zan liazea zure. Bai, baina oso gaizkia besten dut, askotan esan izan dut, baina asko gustatzen zen kantatzea, orduan, bueno, ni dena maten. Karaoke batea jumerde. Jumbarko. Esan deu, zagardotea eta gero karaokia. Zerroki, zuk ez ikusi karaokia.